Gogoratu ekuazio bat ebazteko lehenengo egin behar dugun pausua da dauden parentesiak desagertarazi. Hau da, agertzen diren biderkaketa eta biderkadura nabarmenak garatu parentesi barik gelditzeko adierazpena. Beraz, hemen hasiko gara agertzen diren biderkadurak egiten, kasu honetan biderkadura arruntak dira. Egin behar duguna da biderkatu zenbaki bakoitza parentesian dagoen gai bakoitzarekin. Orduan geratzen da lau, gehi, x, eta orain hasten da biderkaketa, minus lau bider bat, minus lau bider minus x, gehi lau x, bost bider bi 10, eta bost bider x, bost x. Berdin, 0. Hurrengo pausua da, gai antzekoen artean, elkarketak egin. Hau da, batu eta kendu agertzen diren gai antzeko guztiak. Hemen ikusten duzue, agertzen direla bat x, beraz bat, eta lau, eta bost batuta, bider x. Hau egin dezakegu zuzenean. Lau, ken minus lau, elkarrekin ezabatu egiten dira, eta gero geratzen da gehi 10. Berdin 0. Hemen geratzen da, bat gehi lau bost, gehi bost, 10, x, gehi 10. Berdin 0. Hau da, lehen mailako ekuazio baten adierazpen sinpliena, laburrena. Hori behin lortuta, egingo duguna izango da, hemen agertzen den 10 hori desagertarazteko eta x bakarrik geratzeko lehenengo atalean, egingo duguna izango da 10 hori kendu. Eta 10 hori kentzeko minus 10 egingo dut hemen. Eta atal honetan bebai minus 10. Orduan geratzen da 10x, 10 ken 10 0, berdin minus 10. Dana 10ekin zatituta, x berdin minus bat da gure erantzuna.